Gaur hementxe eskutan dugun Emari App izeneko aplikazioan eta hortarako ba bere sortzailei galdetza izango da hoberena. Iazki Gaintza Giraldo, arratsaldeon, Iazki, eta eskerrik asko etortzagatik, eta Nerea Uria Gigorro. Eskerrik asko zuri ere etortzagatik, Kalakako kide eta sortzaileak zarete zuek, eta komunikazioa lantzen duzu ikuspuntu feminista batetik. Oraindik ere azpimarratu beharra delako ikuspuntu feministatik egiten dela, egunen batean iristen den hori naturalizatzen den eguna, nun azpimarratu beharrik ezten izan. Baina, oraindik ere urruti xamar hori, ezta? Bai, oraindik bidea daukagu egiteko, denen artean, ez? Azkenean hau ez delako gutxi batzuen lana, helburua da, ez? Gizarteare eraldatzen jutea pixkanaka, eta ikuspegi feministarekin ere eguneroko bestelako arloak ere lantzea, ez? Ba. Orduan, bai, gure lana komunikaziotik doa, eta orduan hortik saiatzen gera, bai, ikuspuntu feminista hori txertatzen, ez? Gure proiektu eta zerbitzutan. Eta zuei zorrizuegu, herri askotako berdintasun plana, enpresetakoak ere bai, jaietarako eta sentsibilizazio kanpaina, eta horiek ere aipatuko ditugu, baina aurrena, jolastu egin behar dugu. Bakizu, hemen lankideak eta baditugu, egunean behin eta egiten aritzen direnak, eta batzutan nahiko etxita etortzen dira esanez, gaur kale, gaur ez dugu askorik asmatu. Galderak, zail xamarrak izaten direlako batzuk, hor matematikakoak eta lakoak, ez zaizkigu asko gustatzen. Kontua da zuek sortu duzutela horrentxe Emari App izeneko aplikazioa, ze garai batean liburua ere ateratzen duten, Emariak izenekoa, nun hor hamar emakume referente hartzen zen dituzten, eta horrein berriz hori modu ludikoan, ez, ekarri nahi izan duzu, eski. Bai, liburua argitaratu genuen, gero karta joku bat ere egin genuen, 40 karta biltzen zituena, eta 39 emakume bildu genituen bertan, eta komodin bat, irunak hasi joazten emakumeak, hiru idazle, hiru margolari, eta hola bildu genitun, eta urtengoan saltoa eman dugu aplikaziora, ez? Jolasetik jo nahi izan dugu, gertutasuna bilatu nahi izan degulako, ez? Azkenean gizarteratzea importantea da, emakume horien berri orokorrean eukitzea, ez? Gure iruditegia zabaltzea, gizonen ekarpenak jakin badakizkigulako, eskolan erakusten digutelako edo ikasten degulako horren berri, eskolatik kanpore badakigulako, baina emakumeen berri ez, ez? Tardun, jolasetik tiraka erreixa iruditu zaigu egunerokoan emakumeiek presente eukitzea, ez? Liburua eta karta jokuakin ez genuen bermatzen egunerokotasunean horregotea eta aplikazioaren helburua. Gaur egun badakigu panteiari begira egoten garela hanen gehientzuenok, ez? Eta tira, azalduko dugu jendari bai nola egin behar duen, aurrena egin behar du aplikazioa jeitsi, ez? Hortxe App Store edo aldana dalakora joan eta bertan Emari App bilatu eta topatuko du. Hori da. Gero iristen zaizu kodigo bat, eta orduan, kodigo hori sartuta, ja zure profila sortu behar duzu. Guia sortu dugu profila. Itzokei jarri diogu, buruz horiek ere aukeratu dugu tartean, eta irudia aukeratu behar zen, eta horren bestez, baina, azteko moduan. Gorde eman, eta hori da, orduan, gero ja jolasteko, hori da, juten zate Maria Katalea, eta hor ikusten duzute, honek daukan, jolas honek daukan bitxikeria edo da, aurreko egunetako partida ikusten dizula jolasten. Bai, baino aldala jokatu, ze baten batek izan dezake, hilerokoak egin goditut danak arratsalde bakarrean, baina aurreko astekoak asten zara ja 20 puntu gutxia horrekin. Hori da, eta orduan badaz pare puntuak nahi badituzu, hobe, aste hortakoa bintzat, aste barruan egitea. Hori da. Gu bat, lehenengo egin dugu, hor ikusten gaina kale egin dugula, baina, bueno, probatzea gatik, bai, ze nola baitaren martxoaren batekoa izan litzake hori, baina iruditzen bazaizue martxoaren bikora jokatuko gara. Horrek ez du esan nahi gainera, zuek etxean baldin baduzue aplikazioa martxoaren biko pertsonaia berdina izango denik. Ze deno ditzaigu pertsonaia berdina agertzen egun berean, ezta? Hori da, 250 emakume daude. 250 emakume. Hori da, hori da. Bada, marka. Orduan, ez da ohikoa tokatzea inguruan ere, aleatoria danez. Badakizu horrein, nik kale egiten baduzue, aitzakia du dela, baina zuek kale egiten baduzue, gaixi geratuko zaretela ere, badakizu ez, ezta? Ea, zure partida da, ezta? Baina, hau zola nean jolaztean dut, taldeaketa ere sortu daitezke, eta hori ere, zuen laguntzare izango duanaren esperantzan. Bost pista izango ditugu, eta bost pista horien ondoren, lau izen emango dizkigu aukeran, lau horietako zeinote den asmatzen dugu, bai? Taldekideek ere lagunduko digute, beraz, emango digu jokatu, eta hasiko da, atzera kontaketa. Zer, denbora ere, minutu terdikoa daukago. Eta hortxe, lehenengo pista. Gizonezkoen karrera profesionaletan lehiatu zen, Lombardiako Giroan, 1917-1918,
utzi, eta Italiako giroan, 24ean, lehen emakume txirrindularia. Ja, gaizki astengaz, kiroletaz, nik behintzat askorik ez. Argazkiare agertzen zaigu, ez, hor pistaren bat eman dezake, karo, argazki zarxamarra da, zehari gara, 1917, 1918 urtean, orain hasiko zaigu, hirugarren pista, eta pistak azkartu nahi ditugu, aukera ere bada. Hori da, pista berria bortiari eman. Eta hori zaten dugu, jaiotza urtea, 1891, Castelfranco, Emilia, Italia, adikia, bertan jaiotzala, ez da hori izena, horraino. Eta orain, laugarren pista, momentu zarrastorik ez daukagu, eta iratxeren aurpegiaren gatik, gure artezleak ere ez. Bere garaian nagusi zen matxismoak karrera askotan parte hartzea eragutzi zion arren, lehiatzen jarraitu zuen eta 36 laisterketa irabazi zituen gizonezko homologoen aurka. Bueno, marka ondo xamarra dituen. Zuek baldakizu ya, bai ez? Ah, bale, bale. Ogi bidea txirrindularia. Hori, hori, hori. Pista, hau pixka da trampa, eh? Azkereko pista garbi xamarra. Pistak ere aleatorioak dira, eh? Batuta, bai. Bale. Ordu noain, erantzun, eman beharko genioke, eta horra zaltzatzezkigu hiru aukerak. 15 segundu dauzkagu esateko. Enriqueta Basilio, Alfonsina Estrada, Farah Palmer o Simon Bilesden. Iratxek dio Simon Biles. Ez. Oh, okerra dela, esatetiko ba. Iratxek kasu egiteagatik. Orduan, orain bai, jakitea daukagula zeintzen, benetakoa, ez da? Bai, Emaria Katalean, hori da. Emaria Katalera joaten maldin bagara, horrez alokuzaigu, Alfonsina Estrada. Hori da, hori da.